La verdad es que sí, bonito. Hola, este me encanta. Mira Jesús, qué bien lo han hecho. Venga. Hay patatas. Venga, me dejo escoger. Me encanta este, mira. Me encanta. Ahora, este me lo gusta igual. Yo sí. Mira, esta completa. Sí. No sabemos ninguno. Naranja. Vale, caballo. Mira, este Bertaratu gara hemen Lasai ikastetxeko jaiotza erakusketa hontara. 15. edizioa dugu aurtengoa, herritaldia edo danadalakoa. Bertan ebai Lasaieko kidea arduraduna daukagu. Eta guztiok eta gozatzeko aukera aparta. Gaina garai hauetan apropos sortatzen zaigun egutegian, hala sortatzen zaigun momentua. Esan barra dago, bertan erabiliak izan diren materialeak asko izan dira eta material ezberdinez egindako jaietzak izan digula eta urtetik urtera askotan izaten den bezala, azkenean beti erabilgarriak izaten diren materialak erabilita izan dako jaiotzak izan ditugula. Jaiotza egutegia gaur hasita eta atorren urtarrilak 6 arte izango dugu erakusgai eta bertan edonor etortzeko aukera izango dugu eta bertan jaiotzaz gozatzeko eta bertan eta txikienak daukagun pixkat esperientzia eta barnekaldeko horren inguruko gauzak horiek jaiotzan ingurun eta beraiek ikusita eta esan bezala. Datorren hilaren 6 arte erakusgai izango ditugu jaiotza erakuste toki hontan eta jaiotza ezberdinen erakusgai izango ditugu. Guztiok gonbidatu eta etor daitezela. Mila esker.